Maier da kooperatiba bat, lan kooperatiba bat sortu zena 1973-en, bertoko inguruko gazte batzuk egu esen, keska eta zelantza batzuk, eta lan egiteko beste erak batzuk bultzatzeko, eta bueno, sortu izen zen Maier, 1973-en. Eta lehenengo piezak ikustu ziren 1975-ean. Ondala ja hile berrogeta marrute. Laste berrogeta marrute betetzen dugu. Kokatute gauz Ajangizen, bertan Bizkaien, Urdaibain. Hemen dugu zentro teknologiko bat, da ekoizpen lantegi bat, baina aldi berean gagoz bai Galizin, Nafarrun, Europa mailan be bai Inglaterran, Txekian, Italian, Asian be bai Indian, Txinan, Mexikon, nahiko edatute, aspaldiko partez. Berez, guk egiten dugu automobilitzerako plastikozko piezak, baina pieza dekoratuak, batez ere erabiltze teknologia desberdinak, margoztutako piezak, kromatutako piezak, termograbatutako piezak, eta aspaldiko partez, ba, bueno, murgiltzute be bai, ba, automobilitzerako aldaketa hau, ba, gure piezei balor erantzik egin sartzen, ba, bueno, ba, sensorik, elektronika eta argiztapena ere saiatzen sartzen gure produktuetan. Balio erantzik egin emateko. Berton, enda maika ingenieritza baino gehiago dukoguz berton zentro teknologikoan. Bai garapenean ikerkuntzan da berrikuntzan. Daldi berin be bai, ba, sortzen zentro teknologiko txikioagoak, ba, bai atzerrian, bai Txekian, bai Indian, bai Txinan, sozer be bai Ipar Ameriketan, eta hori derrigorrezko da. Gaur eguneko munduen, gure sektorien egon bigara lehenengo faseetan, kotxeko lehenengo faseetan, hau da, diseinuan, sorkuntzan, eta horre egon ezkero, ba, gero aukerak bikoiztu ditzen, die, ba, gauza lortzen. Bertona Ajangizen, ba, bai zentro teknologiko eta ikoizpena lantegize bateratute, ba, gutxi gora bera, behatzen persona. Zoritxarrez, pandemia honek, ba, lanpostu asko murriztu egin gaitu berton inguruen, eta gero talde mailan munduen zehar, ba, 2005-etik gora izango gara. Batez ere ikusitxe ba, zelan edatute gauzen munduen zehar, ba, beste enpresa batzuen moduen lan hizkuntza orokorra ba, inglesa da, batez ere bezeroekin, hornitzaileekin, gure lantegiekin, kanpoko lantegiekin, eta baita ere, ba, bueno, beste hizkuntza batzu, ba, bueno, ikusitxe bezero dugun, ba, bai alemanero, frantzesa ere bai. Baina gero, barnera begire eta berton eskualdean begire, ba, guk azkenengo, ez da hitz, 20 urte baino gehiagotik, euskara plana dugu, euskara batzorre bat dugu, euskara bultzatzeko nahi, bai, hilero gure batzarrak egiten dugu. Eta guretzat, ba, oso importanti da, ba, euskeri ebentzat gure eskualdien bultzatzie, lan hizkuntza izetie, esgaltzie, arazoak, batez ere gero egunean, betzaten dudala, nahiz eta ikasliek, gure umiek, erogaztiek, bai lan eskuntzan, DBH-en, ero batxilerruen, gehien batek, ba, euskeraz ikasten da ben, gero unibertsitate mailan, ba, bezetot nahiko galtzen dela, gero unibertsitateik datozen nien, industriara, industria gehienok ez gauz prestatute euskerie bultzatzeko gure artean. Geupe batzutan, ez gara gai, o ez dugu ikusten, lehentasun bat izango danik enpresintzat euskerie bultzatzi. Nun ze eskualdetan gagozen, desberdin da. Guk gure eskualdien ikusten dugu, ba, euskeri bultzatzi oso importanti dela, batez ez sentimentu bat dalako, gure hizkuntza dalako, eta ba, nik ikusten dut, ganera, euskal harreman batek gertutasun edo hurbiltasun gehiago moten gaitu gure artien. Eta hori danontzat hobea izaten dela. Laguntzak beti ondo izaten die, ondo hartzen die. Batez ere, ba, erakunde ofizialen datik datozenien, zein jarkez jau itxeko moduko dira, ez da. Eta batez ere momentu honetan, Indeus plataformarekin, ba, nun gago zen, ba, Euskadiko industria, handitzek ez da, baina importante batzuk, eta gure hartien, gure kezkak eta zalantza partekatzie, Eusko Jaurlaritza kasu honetan, eta ere jakitun izetia ze arazo duko guzen, nipetze dut oso lagungarria dela, dagoz, ba, bueno, ba, iru bentze dugu, produktuek eta inguru digitalat hori, ba, bueno, ia zelan lortzen dugun daun artin, ba, purtsu bat hobetzeko, ze azken baten horrek tresnak gure egun erokatu zunien sartzen badoguz, da euskeri errezago bultzatu gure industria mailan. Guk, enbigune da, ba, gure baliabideek bentzet euskera zerabili. Batez ere, gauza txikizekaz, gauza txiki askoaz, gauza handi bat lortu aldira. Baratago junde, ba, bai enpresan bai ikusten da, ba, bueno, ba, Indeus plataformak laguntzeko asmoarekin dagoena, ba, inguru digital hau, ba, bai tresna informatiko guztiek,
zelan euskeratu, ze gaur egunean euskera dakigu danok, euskera zetxigu berba, baina gero gure tresna informatikoak industria mailan dana die ero inglesak, ero alemanak, ero frantsesak, ero erderaz dauz, ero inglesez dauz. Euskera oso gitxi dau. Eta hor bai petzen dut, ba bai Indeus plataforma Eusko Jaurlaritzaren laguntzagaz eta baita ere ba industriok ba behar izan bat eduki eskero danok, ba errezo izango dela horrek ba bultzatzeko eta egunerokotasunean ba euskera gehiago erabiltzeko. Norren ama hizkuntzi erabiltzea konfiantzi sortzen zu. Konfiantzi sortu eskero betetzen dut harremanak sendua direla eta lan eremue poso egongo dela. Nire iritziz. Liderra behintzat hori barneratuta eduki behar dabe. Enpresa guztietako, industria guztietako liderrak. Segun ze esparrun zagozen, bertako erabili bizu. Bertako, ez hizkuntza bakarrik, baizik eta erabili bizu inguruko baliabideek. Eta bata guri etzat euskeri den.